Bidaia batetik itzultzen dena ez da inoiz, lehengo puntu berera itzultzen. Gu ere ez. Geltokietatik pasa egin daiteke. Edo gelditu. Gu gelditu egin gara. Pareko eserlekuan jarri zaigu gure beldurra, eta begietara begiratu diogu. Bere ezpainak irakurri eta hitzak bikoiztu dizkiogu. Ez dezan gugatik hitz egin beti. Zalantza dugu bere ere ezoten lotxatu. Bidaide ona izan daitekenez, leihotik begiratzera gonbidatu dugu. Aurrera goazen heinean, ohartzen gara atzean uzten ditugun paisaiak behin zelaierre bilakatu zituztela. Burdinbidetako txinpartek eta trenaren lurrunak sortzen duten paisaia difusoa da memoria. Bidaiari batek galdetu du, ea zer geratzen den zutik iskalitako Gernika hartatik. Ea non dagoen alde zarra. Eta Astrako paretek erantzun diote, guk mantendu dugu sua bizirik. Trena gelditu egin da, eta bidaiari berriak datuz bagoira. Somaliako familia bat igo da, eta Siriako beste bat atzetik. Lurzail bat martxan jartzeari buruz ari dira hizketan, eta nahikea darie beraien aleginei. Nortasun agiriek maletek baino gehiago pisatzen diete. Beraien bidaiak gurearen oso desberdina izango da. Tik-taka, tren batek beste bat eskuta dezake. Gurea gelditu egin da beste bati pasatzen usteko. Abiadura handiegian doa. Beste horretan bidaiari bakoitza bere mugikorrari begira doa, leihotik begiratzeko tarterik hartu gabe. Azkeneko bagoian pintada bat irakur daiteke. Kultura da gure gudu zelaia dio. Gure trena beste norabide baten doala gogorarazi digu, alternatibarantz. Leihoan doan ezeritako bidaiari batek komunitateetako pasatzen usteko eskatu dio pasioko bati. Honek purrustaka erantzun dio. Leihatila ireki dugu tentsioak ihes egin dezan eta leialkortasunetik bidaiatzen jarrai dezagun. Treneko sukaldarien karroa gerturatzen ari da. Besarkadak eta maitasuna dakartzate lapikoetan. Janaria dago ederra, baita zuek ere. Motxila zabaltzean zirkuko hotelen azpitik atera dugu, harreman bat moztu ondoren erosi genuen azken liburua. Oraindik ezin izan dugu amaitu. Beste bidaia bateko tiketa aurkitu dugu horri artean. Bidaia zaharren oroitzapenak etorri zaizkigu gogora, zenbakiei garrantzia gehiegi ematen genien garai haiek tartean. Orain ez dakigu ez ze ordutan helduko garen ez da gure eserlekoko zenbakia zein den ere. Horregatik ahaztu dugu agenda etxean eta erotuta gaudela esan digute. Erotuta horrelako tren bat hartzeagatik. Eta guk ospatu egin dugu. Megafoniatik transbordo bat iragarri dute. Ea nora garamatzan. Hankak aurreko eserlekuan jarri eta barrurantz begiratu dugu. Gorputzu betal batzuk hasi zaizkigu pentsatu itazten, eta txikitu zaizkigunak lastandu ditugu. Jarraian zaintzen gaituztenetaz gogoratu gara, guk nor zaintzen dugun ahaztu gabe. Gainerako bidaiarien aurrean, negar egiteko baimena eman diogu gure buruari. Asanblada bat egin dugu trenaren sabaian eta ilargiaren kolore aukeratu dugu. Gaur laranja izango da. Makinistari mahaiburuan esertzea tokatu zaionez bertso bat kantatu du eta denok errepikatu dugu azken puntua. Itzulerarik gabekoa. Izan ere, bidaia batetik itzultzen dena, ez omen da inoiz lehengo puntu berera itzultzen.
Bidaia on.